Bueno, bideo honetan azalduko dugu zer egin behar dugun biderkatzen dauden parametroekin. Bai? Hau da, nik funtzio hau daukat eta deribatu behar dut funtzio hau. Orduan, zer egitean dut bost honekin? Bueno, biderkatzen dagoenez, usten dut hor dagoen bezala. Adibidez, hemen, deribatua kalkulatu beharko baneban, bost hau biderkatzen dagoenez, usten dut hor. Bost biderkatzen jarraitzen du. Eta deribatzen dut x berriru. Izango litzateke 3x berbi, ezta? Orduan honek ematen du 15 x berbi. Vale? Orduan biderkatzen dagoen parametro bat usten dugu biderkatzen eta listo. Ez dugu aldatzen, ez dugu deribatzen, ez diogu esertxore egiten. Desberdina izango litzateke biderkatzen egon beharrean gehitzen egongo balitz. Bai? Imaginatu bost x berriru izan beharrean bost gehi x berriru dugula. Orduan honen deribatua izango litzateke bosten deribatua 0 gehi x berriruren deribatua 3x berbi. Beraz, 3x berbi. Ikusten dozue emaitzak desberdinak direla. Bai? Hau da, bost hori biderkatzen dagoenean, usten dugu biderkatzen dagoen bezala. Gehitzen edo kentzen baldin badago, bere deribatua 0 egiten danez, desagertzen da deribatuan. Venga, bagoaz hurrengoarekin. Orain, hemen ere berreketa daukat, baina katearen erregela aplikatu behar dut. Orduan, 3 hori aurrera pasatu beharko dut biderkatzen eta oneri bat kendu. Eta gero, bider barrukoaren deribatua. Baina hemen daukagu bi bat biderkatzen. Orduan, zer egin behar dugu berarekin? Ezer, usten dugu hor, dagoen bezala. Bider eta deribatzen dugu. Hau, 3 bider x berbi ken 3x berbi bider barrukoaren deribatua 2x ken 3. Orduan orain hau txukuntzen badugu pixka bat, geratzen zaigu 2 bider 3 egin dezakegu, 6 bider 2x ken 3, bider x berbi ken 3x berbi. Besterik gabe orden aldatu dut, ez daukainolako garrantziarik, nik maila gorenekoak bukaeran jartzen ditut, baina nahi dozuen bezala, bale? Bagoaz hurrengoa egitera. Begira, hemen ere koefiziente bat dago, baina koefizientea kontuz, hemen asko pentsatzen duzu, igual izan zitekela 3 edo. Ez, da bat zati 3. Bale? Orduan, hau jartzea edo hau jartzea, horrela, bat zati 3 bider x berriru, gauza bera da. Bai? Orduan, orain nik deribatzera noanean, bat zati 3 hori dela parametro bat, koefiziente bat, azkeren finean, usten dut hor biderkatzen, dagoen bezala. Bale? Orduan, honen deribatua izango da bat zati 3 bider eta orain deribatzen dut funtzioa. 3 x berbi. Izango litzateke. Orduan begira, zer gertatzen da. 3 eta 3 badoaz, biderkatzen ditugulako eta geratzen gara x berbirekin. Bale, eta bagoaz azkenengoa egitera. Azkenengoan begira, hemen lehenengo monomio honetan daukagun koefizientea da -2 eren. Bigarren honetan erro 15. Eta hemen, -1 izango litzateke. Jarriko dugu hobeto. Hau hobetu lertu daiten. -2 eren, bider x ber 3 biren, ken erro 15 bider erro x edo x ber bat zati 2. Ken x ber bosteren. Orduan nik orain deribatzen hasten naz. Eta begira, biderkatzen dauden parametroak usten ditut biderkatzen eta ez diet esertxore egiten. -2 eren bider. Eta deribatzen dut hau. Honen deribatua izango litzateke 3 biren bider x ber 3 biren ken bat, beraz, bat biren. Ken erro 15 da bigarren monomio honetan dagoen koefizientea, usten dut dagoen bezala, erro 15, bider eta deribatzen dut hau. Bat zati 2 bider x ber minus erdia. Ken, azkenengoa ja deribatzen dugu, bost eren bider x ber 2 eren. Orduan hau orain, egin behar duguna da txukundu. 3 eta 3 badoa, 2 eta 2 ere badoaz. Orduan, hemen geratzen zaigu minus erro x. Orain, bigarren zati honetan, hemen hau berretzaile negatiboa dauka, orduan izendatzailera pasatuko dugu. Orduan, geratzen zaigu minus, zenbakitzailean erro 15 da daukagun guztia, eta izendatzailean 2 bider erro x. Eta azkenik, ken, hemen izendatzailean 3 dugu, eta zenbakitzailean bost bider 3 erro x berbi. Eta horrela. Errakuntz bat dago hemen,
Konturatu naz oraintxe bertan, kontuz hau izango litzateke, hau adierazpen hau eta hau ez dira berdinak, bai? Hau da, hemen derivatua hasten da, bale? Kontuz hor. Venga, gero arte.